Kaixo, Martzel Oiartzabal naiz, Altxabaletako institutuen gaude, automozio tailerrean, eta ondoren ikusiko dugu balazta pastillen aldaketa bat nola burutzen den. Bueno, abatze estalkia eta gurpilak kenduko ditugu, lehenik eta behin. Torlojoak askatzeko pistola erabili dezakegu, baina ez lotzeko. Kotxea igoko dugu postura erosoago batean lan egiteko. Pintza askatuko dugu pastillak atera ahal izateko. Bueno, orain, zona zikintasunetik garbituko dugu horretarako aproposa den spray bat erabiliz. Pintza berriak zaharren berdinak direla ikusitakoan montatu egingo ditugu. Bueno, orain, sargentu baten laguntzaz, pistoia konprematuko dugu. Bueno, orain, pintza lotzea besterik ez zaigu falta. Gurpila montatzeko ibilgailua berriro jaisten dugu. Bueno, azken lotura estuera emateko, ibilgailua guztiz jaisten dugu, eta giltza dinamometrika baten bidez, fabrikatzaileak agindutako estuera parra emango diogu. Bueno, orain balazta pedalari eragingo diogu 4 edo 5 aldiz, gogortu arte, eta ondoren balazta likido nivela konprobatuko dugu. Bueno, ikusten dugu balazta likidoa nahiko beteta dagoela. Bueno, pastillak 2 gurpiletan aldatu ostean, kotxea ja prest egongo litzateke bere erabilerarako. Gurpila askatu, pintza soltatu eta 2 pastilla zaharrak kendu. Pastilla berriak zaharren berdinak direla konprobatu eta montatu. Sargentu baten laguntzaz pistoia konprematu. Pintza lotu eta gurpilak montatu. Balazta pedalari hainbat aldiz eragin. Balazta likido nivela konprobatu.